Gaboneteko aldia amaitzen dugu jaunaren bateo ospakizunarekin. Zen ideok gabonean bateon ospatzen konturatu egiten gure sinesmenadarentzat zelango garrantzia daukan ekintza honek. Lau evangeleriak aitatzen badabe lehenengo kristauentzat garrantzia handikoa zelako izango da. Eta momentu horretan gertatzen zano. Sartzen bagara, Jesus esan egingo jaku. Eta merezi dau ezagutzeak sinesmenak sendotzeko. Lehenengo irakurrean ikusten dugu nolakoa den Isaiasen liburutik. Profetak esaten dagoela nolako izan berdan ibilbidea. Israelen ibilbidea. Eta jangoikoa gustaten jako ikusten dagoena. Baina baita bigarren irakurrean ikusten dugu nondik etorten dala gure indarra. Igurtzi gaitik. Krismaen igurtza gaitik etorten dala gure ibilbidea. Pedrok esaten dagoan moduan. Pedrok dino nondik etorten dala gure bizitza. Galileatik edo Galilean sortzen dan Jesusen bidetik. Horrezagatik be asko dira. Izateko jangoikoaren beharrik ez daukanak. Eta hori dagokigu ibilbide hau sakontzea eta bizitzea. Eta bizitzerakoan autortu behar dugu Martioren evangelioan agertzen dana. Hauzidea nire seme maitea, nire kuetsuna esaten dauana. Ze polita izango litzateke gauza bera hau gero buruz izatea, edo entzutea. Baina ez da opzionala ez, benetakoa da. Jangoikoak esaten dago, jangoikoak dino. Bera, gero ondoan dagoela, eta geugaz egon nahi dagoela egon nahi dagoela. Eta horrezegatik, edo nahi dagoela egon barkatu. Horrezegatik geuri, eta ez besti jori tokatzen jako, bizitza hau aurrera eroatea eta bizitzea. Bizitzea eta sakontzea gure baitan dagon jangoikoaren mezu hau, eta geuri dagokigu mundura eroatea. Guztidun betikoa, Kristo Jordan ibai kuretan bateatu izan zanian, argiro utortu zenduan, Espiritu Santuaren gainera bialduz, berazara zure seme maitea. Emoioso guretik eta Espiritu Santua gandik, jaiduran zure seme alabatxakoei, zure maitasuna irautea beti. Egoberrietako azken egun honetan Eukaristia hasten da, ospatzen dugun une bat bertan zentrauz. Kristoren bataioa Jordanen. Historian une bat da, eta denboran gertatu zen une bat da. Hau da, Espiritu Santuaren bialketa ez da historio bat. Ez da irudi bat bezala, kontau deskuen zerbait. Kristoen benetako izaera erakutsi uzkun zerbait. Jangoikoaren seme maitatua beste hoi ematen deuskuna edo. Hobeto esan da, adosinoaren seme alabak izateko aukera eskaintzen deuskuna. Posibilidade hori, guk jangoikoaren graziare uraren eta Espiritu Santuaren bidez eragin eusketan deutzagunean bakarrik aragitzen da. Eskerrik asko antzesten dagoelako, baina gure bizitzako une bakotzean bizi behar dagoelako. Jauna, zure seme maiteen agerraldia ospatzen dugun egun honetan, ekarri duguzan doaiak bihurtu daitezela munduko pekatu kendu dauan, zure seme errukitxoaren sakrifizio. Opari buruzko toitza zure seme kutxunaren agerpena ikusteko aukera ematen duzkuen doean jauna zari gara. Bere egunak lurra, zaren agerpenak baitira eto. Doe horiek batzuk baitziren oaintze bertan, Eukaristien une horretan. Jangoikoaren herriak, jangoikoari berari eskaintzen deutzan ogia tardagoa dira. Eskaintza honek Kristok munduko pekatuak ezabatu nahi izan zituenak. Sakrifizio egitea albidatzen dau. Pekaturik ez zebala, gero berantz jazteko eta pekatua suntxiteko erabilaraz izan. No biztukera joian hilegin zan jazteko eta modu honetan eriotza eta suntxiteko. Pekaturi bagako Kristoa jazten da guztioi bizi emoteko.
Jordan ibaiko uretan, seinale miragarriak eginez garbikuntza barriaren misterioa adierazi euskuzu. Zure ahotsa entzunazo gizadiak sinistu dagien gure artean dugula zure hitza. Eta oso itzurian agertutako Espiritu Santoen bidez, jakinazo euskuzu, Kristo zure zerbitzari posorioz gantzutu dozula, eta behatxoi barri hona emotera bialdu. Jangoikoaren bataioaren prefazionetan Mateo barriaren esarpenari, Espiritu Santuarena. Erreferentzi egiten dut zau, semearengan eta alabak egiten dituguna. Entzuten dan zeruko ahots horrek autotzen dau bateatzen ari dana Kristo dala. Gizatasunaren erdian dagoana. Gaur egun jazten ari nazan, Espiritu Santo agutako guztiei agintzen deutzena da. Espirituaren gantzuduraz munduan jangoikoen usaino nahi izateko dugun espiritu hori. Munduan Kristoren lekuko izateko danok dugun deia dana. Errukitzua, doi santo honekin aseturik apalik ere egiten dutzugu, egin gehizuz zure semearen hitzaren entzule zintzo. Izenez eta izatez zure seme alaba izan gaitezan. Honetan eguberreteko aldiari bukatzean, jangoiko aulezina txikian gurten dugun horretan, azkan aur bat seinale duzkoen doez zagara duez. Ari gara baina, jangoikoak azkan eta eukaristian dagoen auskortasunaz beberba egin dozko. Eta horrezagatik, arreta eta maitasuna handiz hartu eta ospatu behar dugu. Aulezi horretan dago jangoikoa be. Horrezagatik, seme bakarraren entzuten dugunok jangoikoaren seme alabak garala erakusten saiatzen gara. Eta eukaristian ogi zatitxu txiki horretan be jangoikoaren presentzia dago. Eta berrotu be, hau da aulezia be, jaunaren ikuspuntu berri bat ikusteko. Eukaristian berton daukagu gure salvamena.